Agurta erdi ikusentzule, bidezkoa den moduan, urola garaitik angatoz gaur, zenbat emateko duan. Gure proposamena gozatu alden dena, Legazpiren inguruan, personai asko dagoelako urolaren sorburuan. Personai asko dagoelako urolaren sorburuan. Gabon Legazpi! Singing in the rain, I singing in the rain. Hala, hemen dugu. Samieleko jinkel. Egunon, sozio. Egunon, sozio, eurilangarra. Bai, eskertzen da, freskotasun pixkat. Eskertu? Bai, imagina, bero pasadu azkeneko aste hoitan da. Zaparradak ez dia errak, Zaparra ikeu nien zuzik jazu, geldik egon mutxu. Ni korrika aldein. Korrika, ba, hola gehiago guztitzen zea. Hola guztiko zea gehiago korrika inda, geldi onda baino. Ala zea, dizkide, zuk geldik ehatzen mazea, hortxe guzti bakarrik erortzen da euria, baina korrika ez demazea, atzetik, aurretik, behitik, danetatik ematen duzu. Hau fizikak ezakeit. Velozidadia partituta zea denboak indeztak izan eta denboa txarra banimak gehiago guztitzen zea. Nik bestela bagiz egiten duan, euri egiten dunean? Ze. Xop. Mekau, zapela, horrekin zeua, amorrai eta granana errekao zetrezu. Zaparra. Ez ondu da, barburdek pixatola, inglesa bezala. Bueno. Gaur, gozari harranik ekarriet. Ikusi, alde batetik hemen txaukau, ogilea importanti izateala, egin berria. Ikusi, kraskak. Etzako ikusi, manoseatu, zea COVID eta hostiak egin, janin behar deketa. Ara, gauza eharraskua. Ikusi, txoizo Pamplona, librar dilla. Gozaltzeko? Ba, hombre, karo, gozaltzeko, sano askoa. Nik nozilla nahi jo. Hilarren motxien azitako ez aize, me cago en la hostia. Hau, txoizo gauza harra izatek, ongitartien jateko, goizia. Ba, ni nozilla nahi jo. Nozilla, ba, bueno, lasai umientzako, nozilla badauta, ara. Abai? Nozilla, leche, kakao, avellanas y azúcar. Nozilla. A ver, nozilla, ez oso bialtzen nigun, zalde, programa santu ontan markak bestik ez dugu, esat eta inorok ez du ez bialtzen. Bueno, te importantia, dizkide, nozilla freskoa eta baita ere informazioa. Legazpiri buruzko informazio freskoa, sozio, ze gaur nun gaude? Legazpi, nadizkide? Legazpi herri industriala da. Joño, industrial. Batez ere burdinaren eraldaketari lotuta egon da. Bai. 15. mendeko burdinola bat ere badute herrian. Joño. Eta erakustaldiak egiten dituzte gaur egun bertan. Mirandaola du izena. Mirandaola. Bestalde, Legazpiarrek ilintxa ez izena dute. Ilintxa? Ilintxa gaizki erretako ikatz zatia omen da. Joño. Hortaz, ez izenaren jatorria mehatzaritzan dago. Joño, hemen zea lotulo bila daka burdinekin da, mehatzariekin da zeak, Legazpik. Meka muixo, bokailo harraiten egin aukera, letxe puta, bifiduz aktibo eta hostia. Bi trainera. Bona, dizkide, hartzak trainera, ikustakoin galtzak nola gatu jandana, papurrez beteta, oi asko bat okarri beharkok. Oidek. Papurrea eta gozen. Bueno. Norutz. Ego, fanfluna. Eta buen so, sozio. Fanfluna. Fanfluna. Me cago en so. Fanfluna. Base, austra. Xot. Gabon, ongi etorri. Gabon, Legazpi. Gabon, ongi etorri zuen herrira. Sozio, bai, badakizu Legazpi izena nondi datorren? Nondik datorren Legazpi izena? Ez dakit. Lankideok, jarri armarria mesedez, herriko armarria, Legazpiko armarria. Hau. Hemen didator, ea. Osa, armadura? Ez. Osa, arbola? A ber, handitu mesedez, handitu. Tak, sozio. Zer dira hauek? Arraiak. Bai, orduan, nondi dator Legazpi izena? Rodabailotik.
Sosio, a ver, Legazpi. Coño, vale. Hau zea, amuarra ja. Sosio, torre. Ese, ostia. Legazpi. Legatza. Bi Legazpi. Artiko mendator. Legatzak ez dakit, baina bi merlufo handi askuak etorre dira herriak. Arrazia. Baina lasai ontzatxezte ze herritarrai esker Jesukriston saltza berde ona atea zaigut. Gabon, Legazpi. Gabon, eskerrik asko. Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know. Iepa! Hola, Kaixo! aspaldiko? Aspaldiko? Bai, aspaldik ditzaitu ikusi. Ni zuaitz naiz, zuaitz. Ni Margari. Bueno, urte askotako, Margari. Bai, eskerrik asko. Ikuste zaitut hemen, zer daukazu, hankan? Hankan, averia. Averia hundie. Ze pasatu zaizu, ba? Eroitea puskau. Aiba, lazen baden pore egon behar horrekin, 3 hilabete. 3 hilabete. Lazen basoaz. Ba, bitxerdi pasa. Osa, laizte? Bai, Lester, baina deseatzen da, oia. Desiatzen? Bai. Zenbat urte dauzkazu, Margari? Oin pentsauen berko depa. Pentsa? 31 jaiotako naiz. 31, eta oin gaude 2008 bat, Bai. beraz, 80. Bai. Oso guapa ikustu zaitut. Bale, eskerrik asko. Esekin naiteke hor zurekin? Bai. Etorri, 10 ja. Zer dauko hemen? Etxen indako txistorra, behiena. Eta hau, Margari? Etxen indako hori ere sardua. Zahardoa? Bai, Zahardoa daten duzu? bai. Da, horrek zer? Bizitasuna. Bizitasuna. Ude peño gehiago, bizitasuna. Ure baino gehiago? Bai, venga. Ze, kolpe? Claro. Txotx? Bitu, artista zare, eh? Bai? Bai. Zahardo botatzen? Bai. Eaten ez netxarrani? Ez, balora. Baserrian izena ikusi dut, lakiola handi. Bai. Zeu bertakoa zera? Bertan jaietakoa? Ez? Antzulan. Nolatan etorri zinen bauna? Amigo mutila guapo samarre eroitu zuten da, askitzen. Ikandetan itxezan erromeria hundie. Eta, guapo? Bai. Da netzako guapo zen. El que sigue lo consigue eta hoi xintzon, segitxe. Zaina, berak? Hombre, Berantzate orduan zu guapa zeinen orduan. ez dakiz zer nintzen, baina bentsa segitu intzon da, konsegitu intzon. Zu dantzari hona zeinen? Bai, ni bai. Eta bera? Berez, batez. Bera batez? Baina dantza egin zenutun elkarrekin? Ez? Osa, erromerira junta dantzaik ez? Ez, arek taberna eta di dantza. Nobio zen baden bora egin zenuten? Behatzi. Behatzi? Zelan komunikatzen zineten? Ba, horrekin gaizki. Zeatik? Ba, ordu netzion telefonoik eta kartak, eta noiz hartzezin kartak. Nola noiz hartu? Kartak, kostatzen kartak hartzi orduen. Urrungo berrez juntatzen ginean iratzitako kartia iratu da. Ondik gehiago, Bai ba. Zuek lehenago aliau ikustea, kartia baino? Oinez junta errezau. Kartia bialduta baino. Margari, honek ez ozen nahi dau? A ber, nunda galleta. Hau daukenik lagunik honena. Lagunik honena hau daukazu? Zoragarrie. Ze izen dauka? Txiki. Txiki? Txiki. Aiba. Honek ze ozen nahi dagoela? Galletak. Galletak? Bai, a ber, galleta bat. Hemendik? Hemendik. Aiba. Ze galleta dau? Margari? Txikilina. Txikilin? Txikiri? Txikilin. Txikilin. Nei. Bale, txiki, gabon. Txistorra bai? Hombre. Etxe? Begira da berze. Gabon, zor. Dulce eta salau. Neiku dezu. Galleta bat eta txistorra jandezu toio neikua. Listo, gaurko neikua. Gaurko neikua. Margari? Da, hola, 80 urtekin sasoian egoteko eta sekreturiko baukazu? Bai, una da lan askoitia. Lan askoitia ona? Ona. Abai? Osa, que alferra jaidaka. Ta, bestela besterikola, ez da egit? Sopa de letras. Sopa de letras? Bai. Importantia? Importantia.
Zertako importantia? Ba, ez azarratzeko. Ez aserratzeko? Bai. Inorren diskutitzen hasten baldin ba, sopa letra zein. Horrek ezu haitu batetik eta urtatzen du bestetik. Beti eramaten zu genia sopa de letras? Ni bai, Abai? oine bai. Non? Bolsa. Tak. Hemen ikusten dugu? Sopa de letras. Orduan, imaginatu ni hasten naizela diskutitzen. Ez daukazu arrazoirik, arrazoia ni dauka, bat eta beste, beti gaizki zabiltza, Ez da, kasuek izan hori zesaten nahi din. Hasi hemen da. Eta listo? Listo? Eta hola esera sarratzen. Ez. Seitu daiela erak, Nik, Zu etxea sartzen. Aspertuta non zurekin... Horirik kasuek izan. Sopa de letras. Bai, etxea interatzen da, ala, etxea sartzen. Sopa de letras. Sopa de letras. Bai, sopa de letras ginen liburu zemata hundigo eta hobe. Gozogoa da, hundie. Handia. Zenbait sekretu ikasi ditugu, urte asko hartzeko. Bat, lan asko egin, Bai, da bestia sopa de letras. eta bestia sopa de letrasin. Bai, biharko, Inokin ez azarratzeko. Eta bizigarri bezala, sardu eran. zahartu da. Zintxin? Margari, ze amarretako goxoa egin gendun, hirurok. Margarik, nik eta txiki txakurrak. Txakur txiki apetitu handi, esaten dabe. Hola jaten ematen badiozu, arek ere urte asko hartuko ditu, zuk bezala, 80 urte. Baina urteak hartu behar dira hartzekotan ere, sasoia edukizkero. Eta Margarik sasoia badauka. Zein da sekretua? Bi daude. Lan asko itea bat. Eta importanteena, sopa de letras. Nik askotan diskutitzen dut nire sozioekin, pagadikin, eta gutxiago diskutitze aldera, kaso indizut, eta zuk esan bezala sopa de letras alik eta hundiena lortu dut. Hementxe daukat. Tak, egun guzti hemen pasatzen du nik. Bi gauzatarako balio dit. Bat, nire sozioekin ez diskutitzeko, eta bi, zu eskertzeko. Ojo, mila esker, Margari, amarretako agatik. Eskerrik asko, Margari. Legazpi, 8.000 biztanletik gora dituen Gipuzkoako udalerria. Ez gaude Filipinetako Legazpin, ez da ere Madrid gauzoan. Legazpi guztien artean, Legazpi honenien gaude. Berdaderuan, sartu mapa. Kontu elizakin, neka kontu mapa. Eunen batian disguston bat izango du mapa horrekin, esate panik. Eta zein da Gipuzkoan parranda egin ondoren eta tren hartu ondoren esnatzeko leku tipikoa? Ba, hause, Brinkolako tren estazioa. Zenbatek hartuko tezuten lo, bai Donostian, Tolosan edo Beasainen eta paraje hauetan esnatu. Bueno, euna eharki hasi dugu, hementxe, Jesukizton, ebizaparra eta ber, hementxe, estalperen bateo aurkitzen dudan. Guazen, hor persona bat bada ota, zeo zer egiten. Kaso, eunon! Berdin! Eunon, pasatzia baldao! Hombre, aurrea! Eharki ba! Hemen dano getxeko zeate! Bueno, eskerrik asko! Haze, ebizaparra botatzen nahi dun. Hau aizkorrondon dago, hau parake hotza da. Bai, baina toki polita, Politxo bai. Bai, ni Mikel zu. Ni Iñaki. Iñaki urte askotako, Iñaki. Eskerrik asko. Zea, Legazpiarra o nongoa? Ni Brinkolakoa. Adios, Brinkolan gaude. Lehazpin bizine bineo Brinkolakoa nahi ni. Brinkolakoa zehazu, Iñaki. Bai, Brinkola, beti Brinkola. Zuken eseritzien baldakat, Iñaki. Bai, Nola ez ba? lasa jo, eskertza izut. Bueno, Iñaki, katu bat matxe zaitxu, Iñaki? Ezkera garri. Zer dugu, txiki? Ez oin, uste txakurrek eta gatu gizola eta emazte peño gehiago, maizaltzi txuela. Bai, Dudek ez dau. Bai. Lehen gizola eta emakumei emantzizien kariñoak, txakurrek eta gatu gehiago. Txakuretako, Dios, bai, modan jarriko Dudek, modan da, gori. Karo. Da zeingo dugu. Jengo dugu. Lero izatezan, ba, umen txikidua jaiotzen zanen. Dana arentzako. Bai. Oin txakurrek eta gatu. Hori, tristea da, ez da. Bueno.
Atrebentzilez bada zenbat urte askazu Iñaki? Nik 86. 86? Jo, ez du, ematen. Pasaitu gora bera asko, Legionela alu hori pasatu, da gero reuma. Oin 80 pare bat urte arte ibili naiz, 20 urtekin bezala. Mekau, esos. Meiku bat da juntaltzea, meiku juntaltzea. Bai, honek aurreko baten sebek esan zion sendagilei. Aurreko baten esan zian segura baino oto zehola eta beste pastilla afuera. Fuera pastilla. Bueno, señale hona da, ez da Iñaki. Du daipa, Juten nahi zemagoitzen, baken duitzen die. Adiós. Hoi bai. Iñaki, zenbat urte gehiago pasa, pastilla gutxi eta sasoi gehiago. Exactamente. Bueno, Iñaki, eta egoin zen martxa, hemen zea, ordu ontan amaiketako txikin bato. Prestauta aukete. Bai? No fastidies. Ordu katzela jarri. Bai, katu bat hartu, nire baso, bitarten. Bai, gusto da. Zer dut txiki, Horaxe. Me alegro de volver a verle, 007. Bueno, txapu, katu kariñosua, sobre do, Matxurizo, bai, arrasku da, Iñaki. Bueno, probi hori nezazu esan. Itxura bintzai, espeziala, daka. Itxura, bai. Asko da itxura honeko que... Bai, arrazoi, baina, bueno. Bai, zesatek, ite, matxurizo, bai, aldek. Meka musu, Iñaki, zego, amaiketako puskadu hemen. Ona omen da, platano osasun antzat. Uno, por lo menos, al día. Uno al día, pues no. Uno al día. Ondo do jakitia. Nahi aldizu botatzi honea. Zerbituko izut. Zuk ez ezin marzutu. Bai, hombre, behin etorri ezkeo. Ondo, behin Vale. Ardu ere, esateko osasun antzako. Bai, ez edo lanik eukin lana, hola itxeunik. Bai, bizkat, hola, behin etorri ezkeo Iñaki. Bai, hola jende honakin. Bizkat ezautu egin zinuzta, baina... Beira, magoen personalmente. Jatorra zinenik, Bueno, eunero ez dizio, teolako loria motatzen, Bueno, kato hori behar duzu, A ber, txiki, atzaparrako naja ditu. A ber, txiki, baiz, a ber. Iñaki genizketan nota utzi, zu favorez, kentu, bizkat. Gero arte. Bueno, bu batxuri sopa jango dauta. Behin katu behar da maia, ez? Nik zagitia, nik Elizago gundu gina espaldi, azken nintzen, unain esan. Oida, honen duzu. Itxura bakarrik ez. Guiñaki, txintxin, bilongatik. Urtasun, Guiñaki, segidola. Zogin txintxin ditea, horea da. Horea, baita netzako ere. Lana da hemen indezu, lehazpin, Iñaki. Bai, beti, berroi urte kasain nitun. Lanetik ateatakoan da, festetata jute zineten, da... Ni festa dan eta. Festa dan eta? Festa zalia izan. Festa zalia izan zea. Ze gustatzen zaizuen, trikiti xao, romarilla, eo... Nei ikusteko, sueltoa gehiena. Sueltoa, bai. Ikusteko. Baina, helduta beste gauza bada. Esan dekizu kontu politiak eta dantza itxuzuta erron. Karo. O eres guapa, o zen zan. Que guapa eres. Horretik soinu gini jotzeko ere, pieza gehiago dakitzet helduta, sueltoko iketzetik, horren pena auket. Soinu ba jotzalde Iñaki? Ahokoa. Ahokoa? Ai, danetako bali, jo Iñaki. Joko zen duen pizkateo, pizkat demostrazioa da. Iñaki danetatik ondo ditu. Iñaki, ai, Dios, que elegantia, Bueno, Iñaki, kategoria, earki jotzen duzu. Bai, earki jotzen duzu, Bueno, da, gazetan da dantza indakua, Ekutxiko aliezu nola itzen dan dantzan. Bueno, prueba ingo nola... Bueno, pizkat, a ber, lehenengo ikusi... Bizitza zuen ikasi ez detena, a ber, Iñaki, ikusten egiten pizka bat fundamentuz dantza itzen. Lehenengo heldu, Mariko. Bai, heldu. Hola, baina zuk esku hau nekin. Hola, Iñaki. Hemen, hola, bale, nik usteko, bale. ¡Qué mal bailas! ¡Qué guapo eres! Sortioten alako ondo pasa, Iñaki. Bizi pasa, Iñaki, biga, punkolako Iñakita. Segin kiozko nola. Bueno, siguiente. Iñaki, fenomenua! Zuk esan dako ez etaztu, Por lo menos uno al día. Oin, eguarrik arte komuneti pasabe. Oin, Iñaki, 96 urreta ze humoriaz. Danetatik pasatakoa legionela, reuma, katarrua, baina meikuta jutezean bakoitzian pastila bat gutxio.
Hiru aldi segidan meikuta jute basea, Legazpiko farmaziak media jornada, Inakik eman dizkit, dantzan itxeko lezi jogon askuak. Bi konsejo eman dizkiazu. Ke guapa eres, y ke mal bailas. Inakiri eskerrak eman nahi dizkiot, olako amaiketako eharra gonbidatzeagatik. Baina nik uste katu txikiak goze pizka pasazula. Berriro ez gertatzeko nik hemen txekarri zut erregalua Inaki. Ara, katu bantzako whiskaz. Eman jozu me partetik. Eskarrik asko Inaki. Txalo mira. Atea zabalik? Antxakurra ere. Kaixo? Iepa! Pasatzen da? Kaixo! Hombre, oin bai, egunon. Egunon! Zer moduz? Oso ondo. Oso ondo? Bai. Zeure izena? Ni Maitere. Maritere? Bai. Ni Zuaitz, urte askotako. Bai, berdin. Barrua pasau, ze intentzio gintorri zaba. Uste badiazu, pasatu naiz, kanpoan ez dago, egualdi harrata. Maritere? Ikusten ditut hemen? Ojo. Hemen ikusten dut kapoi sariketa. Bai. Eta hemen oilasko sariketa. Ba, premio eta ematen gendutzen guk, eta premio katera gendutzen. Bai. Eta gero, hoxe, ikurra human zion. Ba, ez eta alrebez ez denengo, kapoia hau da, Nola? Kapoia hau da, hau oilaskoa da, Ojo, hemen jartzen dut kapoi sariketa. Bai. Da, hau zer da? Hori oilaskoa. Eta hemen jartzen du oilasko sariketa, eta hau da? Kapoia. Ba, kapoiak eta oilasko zuek ala ez. Nik ez, da... La kresta hau, Bai? hola eukitzen du kapoia kapautako, eta beste kandurra handi, Oilaskoa. Bai. Hauek argazkia jarri zitunak ere? Ez dakipa. Ez nahi, fijaure, nire esateko, Ikago ez sos. Urte askotan amendare eta... Oik, entreatza ez noan, Ez oz bueltatzea? Ez. Hau baino importanteoa da, hau... Hau. Hemen txutzuk ditu, bale? Bai, ni bizina ezen hartzen darela. Darela hor. Esan diazu importantea hau zala. Hombre, oik hau txekentzeko, akarrik? Hauek hau txakentzeko. Hoxe. Hau, pa disfrutar. Pa disfrutar. Zein da sekretua hain olio eta kapoi? Bueno, isilik dauket, baino nik ematen diet zaperoa. Zer ematen diezu? Zaperoa deitzen dionik, baino ezako ino izan behar hori, Txiton. Txiton. Maritere, zaperoa zer dan ikusi dezaket? Bai, hauxe da, bai, hauxe da. Hau da zaperoa? Bai, hauxe da. Ude eta patatak eta patata salak eta ondakinek sobratzen dan dana. Sobratzen dan dana? Bai. Maritere, zure oilasko entzatuna badan niretzat ez da txarra izango horizta? Janingo aldezu? Ba, nahi bazu jan? Posible da? Bai, mango zunik utxala bat nahi bazu Bai? jateko. Bero, hango, eta kontuz, Hau janda kukurruko eka nahi jatiko, ezta? Ez. Ona? Osoa, Osoa. Maixe? Lehiak eta joteko modu nago, Maritere. Oilarrak itzen du, kukurruku! Kapoiak, kapauta oten dietan, hain mantxo. Nola kapauta? Barra horiek enduta. Zeini, kapoiei? Karo. Olioak eta hemen dauzkazu edo... Ez, txabolan eukitze ditut. Baukete furgonetatxo bat eta furgonetan ematen dut. Furgonetan? Bai. Osea, gidatzen duzu? Bai. Zenbat urte dauzkazu, Maritere? Ni, laro eta bi. Laro eta bi? Karneta renovo behar izaten da, ezta? Bai. Eta azkenengo aldiz noiz renovatu duzu? Ba, ontsa, amabosteun. Zenbat urterako renovatuta? Ba, lastimaik, 2 urteko bakarrik eman dieta. Lehen 5 urteko eman ziren da, uningon 2 bakarrik. Eta haiek zo ikustea nahi 2 urtetik 2 urtera? Bai, ni ikustea bai, hau. Hau ikustea nahi? Jarrigo, 2 urtetik, 2 geixio. Karo. Eta ze proba eroin behar izan zen duen renovatzeko, berritzeko? Tunelekoa. Tunelekoa? Bai, tunel badau. Tunel bat, eta? Bai, amendare 2 bola. 2 bola? Bai. Eta sartzen dira? Eta martxa ematen die, eta haik zu kontrolau behar duzu bukaeraino zenbait denbora pasatzen duen. Kalkulatu behar duzu, bola horiek tuneletik noiz aterako diren?
Hori da. Entrenamentu egiten dut, mikroondasekin egiten dut, bai. Zerekin? Mikroondasekin, bai. Mikroondasekin entrenamentua? Bai. Esplikatu behar diaz hori. Proba ingo dau? Bai? Ojo, entrenamentua. Baitu, nik zabaltzen dut, hori hor sartzen dut, izten dut, eta hau sakatzen dut, eta gero kontau. Hau zuzat gaur. Asmatu baratasun noiz itzaliko dan. Bai. Ojo, a ver. Ia, Maritere, galdu dozu ya? Ez. Antxe. Antxe. Zan dizupa. Maritere, gure hau sekreto, gure artean. Piskat trampa indiazu, Bukaeran, piskat. Piskat indizukala. Nik ere piskat enreatu zaitut. Bai, ez baina asmatzen dut. Ingo dugu beste froga bat? Apa, Maritere. Otra vez. Hatzen duen, ez? Uno. Ahora peor todavía. Maritere, zeratik ez dugu biok egiten. Vale, zuke izu bangoa. Jarriko dugu eta ea biotako zein gerturatzen den gehien. Vale. Vale? Vale. Honi eman da, jazta. Vale. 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 Nik duena usan dezu peño, Zule nahi osan duzu. Gai. Beraz, txapeldun? Txapeldun ni. Listo, txapeldun zeu. Bueno, Mariteren zaperoa janda gero, presnago, Ollasko lehiaketan parte hartzeko. Baina, ojo, Ollasko esan dut, ez kapoi. Ze ikusi dut hor, konfusio egoten dela argazkitan, Ollasko lehiaketa, kapoi lehiaketa ez, ze kapoiei bakizue, rau, mozten dizkiete. Beraz, Ollasko, Badazpada, enuke konfusiorik egoterik nahi, Maritere, esan diazu, kapoiek gandorra pixka jetxita, eta Ollaskoek gandorra tente, ezta? Aseguratzeko. Ollasko, hola mai. Maritere, txapelketetaz ari garela, guk lehiaketa txiki bat egin genuen biok mikroondasakin. Baina ez dakit argi gelditu zen irabazlea norri izan dan. Ze iruditzen zaizu, hemen gaur Legazpi osoaren aurrean, Euskal Herri osoaren aurrean, Legazpiko lehenengo mikroondaz txapelketa egingo bagenu. Animatuko zera, Maritere? Txalo bat! Bueno, Legazpiko lehen mikroondaz txapelketa. Hasi da, 15 segundu. Maritere, gehien gerturatzen dena irabazle. Beratzi falta dira. Montxe. Zeuk asmatu? Ojo, hementxe. Legazpiko lehenengo mikroondaz txapelketa, lehenengo saria. Zuretza, Maritere. Arkatu, uste dut berri dure konfusio bat egon dela, hau ez dela mikroondaz bat, hau labea dela. Baina garrantzitsuena ez da hori, garrantzitsuena da, txapelduna zuzarela. Txalo hondi bat Mariterentzat. Coño. Ya. Dios. Ana, persona bat hortxe. Guazen ez hautzea. Kaixo egunon. Egunon. Zen mauz? Ondo. Zapatu ingo zaitu zari... Igualdi eskasakin, baina ondo. Bai, hortxe eskara gatarrekin jakarri eten. Garbik eta hotzuk itea da, niko. Joño,
Izena nola zu? Ni Jose Mari. Jose Mari urtezkotako. Eskerrik asko. Hemen bizi altzea? Bai, hemen bizinez ni apelidu eta guzti 1625 Andueza apelidu. Adios. Bai. Vale, Andueza altzea, Jose Mari Andueza. Jose Mari Andueza. Urtez posten, ez izutziaz. Eskerrik asko. Ta hau, 1625 esan diazu. Bai. Me kamu esos. Bueno, ta, ze lan pixkatitea? Bai, garbik eta pixkatitea. Oso, no, launduko izut ba? Bale ba. Bueno, Jose Mari, fairi jekin hemen ze bajilea o platerako zarrillo garbitzeko. Ez, ontxe ekarri guzu, sorpresa da. Erki, bueno, erki, Jose Mari ze ekartzen duen. Adios. Artilea. Artilea. Ai, ba, Dios, hini guzai harra daka, Bai. Hau zeitzen zu, fairi jekin garbitzeko? Fairekin garasak antzeko eta garasa asko gitzen dut. Ai, ba, Dios, bai. Jose Mari, fairi beti erabiltzen da? Bai, gu hori azaldu zanezkio grasak entzeko eta lehen, mistolo, lagarto eta hola jagoia, baina oin... Oin fairi ja. Fairi ja. Egia zen, artilla garbetxo ez dakit, baina propaganda arraitxarik, Oye, longu, bizu zeia, eskumen hola sartuta, vale? Hola ze, bili. No, epeltasuna bakata. Bai. Ontsa gaude. Jose Mari, eta apagadi, artilla garbitzen fairi. Bakatu, Jose Mari, eta zertako garbitzen dezu artillea? Ba, ari egiteko gero. Ai, ba, ari egiteko. Galtzerdi egiteko, ari egiteko. Joño. Bai. Jo neguako eta harrak izaten bi artillezko galtzerdek, Nik urtero negun beti hori zibiltzen dut. Bai. Garai baten hemen baserri danetan ardik eta baserri danetan egiten zen. Gaur galdu da oitura hori. Gazte jendek artilla galtzea asko ibili ereztu nahi, pike hau iten dola. Amigo, hai que sea, nahi dekatlon dagoela. Bueno, Jose Mari, izan joga, pixat, garasak entzen da ikusi. Bai, koloreare kambiatzen nahi zaio, eta hoin eurikin zuri-zuringo hau. Ata, eurilekin zuritzak da? Bai, euri da ona horitasun hau da gentzeko. Joño. Hola, pixka zabaldu eta eramango da. Hola, seba, hemen txorroik ez usteko. Hemen txautzeko deuta. Eta, zenbat denbora dagoten da? Ba, bi euri egiten badio asko zobe, baino. Bueno, Jose Mari, hemen gauza pila erakutsi dizkiazu artillei buruz, eta zu hartzailo izan zinen, ez da? Ba, ardi batzu bozket, baina nire ogibidea beste bat izan da. Bai? Guazen ikustea. Bueno, guazen ba, impresionantia, guazen beste dut argitzen. No, nakarri nauzu, Jose Mari. Ai, ba, Dios, hau zea, Eduardo Txillida da, ez da? Hori da, Txillida hori zan. Ai, ba, Dios. Mantenimentu lan egiten duen eta haien tarten, honendako eskulturak. Ai, ba, Dios, Txillida dantzako eskulturak egin dituzu, Jose Mari. Amabost bat gehiago, Ojo, al Cristo, hobeto kontatu behar diazu. Hau da, talerra. Hau da, talerra, Txillidak hemen egiten zituen eskulturak. Hori da. Eta zut artean. Bai. Jode, nola zeizinan Txillidakin edo lanian? Lehenengo eskulture egin zona hor 1903 eta 5 o 6 horrintzon. Da gero ia 313 egin gendun Peine de los Vientos. Aiga, Peine de los Vientos, zut egindakoa da? Antixea zinitzen, bai. Ojo, al Cristo, hemen txedaukagu artista, esan daiteke, ez da? Bueno. Ta, Txillidak zeitezun da zuk zeitezen nun, kontatu jozu pixkatola. Ba, berak ekartzen zuen maketatxo bat. Bai. Egin barri zaten gendun 18 aldiz haundigo. Adios. Zeitezen nun, haundin burnik eta hartuta. Lehenengo forjan egiten zuen, eta gero nik ezkenengo montajea egiten. Adios, berazuk garrantzi handiko lana zen duen Txillidakin. Bai. Ta, gogoan dazkazuela obra berezin batzuk, edo hola zure gehien gustatutakoak, edo gustuak Bueno, ba, lehenengo guk modu hortan egin gendun eskulturea Madrida eman zen. Ai, bai, adios, bale. Da, berak esan zian izena jarritziola toki egin. Toki egin. Da, berak esaten zian, si vieras como hace sitio, zan ez bezala eskultura hori. Toki egin da. Toki egin eta si vieras como hace sitio, eta hola. Jose Mari, eta behakin tratuen nola zen, nola, konfiantza handia zen duen berakin, edo? Berak ia izenare jarrezian, el rubio de Brinkola esaten zian. El rubio de Brinkola. ¿Dónde está el rubio de Brinkola? Eta jatorra zana eta beti entzuten zian da, ba, hauela inbarko genduke eta beti onartza zuenik esan dakoa. Eta behi buruzola jendiek ez dakin datu moteo badakizu, Jose Mari, zu behakin hainbeste tratatuta? Metroik etzen ara ibiltzen. Beti ibiltzen zuen bere okotzeko altura, hau izaten zen neurrie, burni askotan, esaten zen, onuzaino, hau hemen gelditu behar du altura hontan, da, hola. Beraz, Txillidaren neurri izan zen pixka beko kotzak, gauza jatzen duen. Ni baino gizon altu xio zen, Hemen gaudea pixka Txillidan argazki duzen, ojo. Hau, Jose Mari, zu altzea. Bai, nire zori. Hori montagoen duen. Jose Mari hemen dago, Hoizea, forja, pentsatu izan diola, ez da? Bai, hori da, hori montatzen, ondio montatzen nahi gehiena. Bai, hemen zaudete montatzen goien, zue hortxe buzoa jantzita, eta zuen mentxe,
Hori bukauta ia. Txilidan eskultura baten gainen eserita, Jose Mari. Bai, errege baino lehen jarri nintzen nio. Errege baino lehen. Eramantzon Zarzuelako jauregi horta, han erregei regalau, ez dakit. Adios. Bai. Felipe Seigarrenare horre serikoa, eta zure Jose Marien handu eta lehenengo ere hortxe eseita. Bai, lehenengo nahi iseri nintzen hor. Txilidak diseinetu eta zuk egin, haundin. Txilida firmau. Firmau. Importantien firmatzia, Bueno, Jose Mari, eskarrik asko, hainbeste gauza interesgarri erakustegatik. Hore, bazu ezautzea, Jose Mari. Bueno, eskarrik asko. Bueno, Jose Mari Aldueza, eskerrik asko oidana erakustegatik. Hor, argazki batien ikusi deu, Jose Mari garai batien eintzula, gaur egun Zarzuelako palazioen erregien etxien daun eserlekua, txapazkua. Ta zu gaina, eseri zinan eserleku hortan erregie baino lehen. Pentsatzen bazue, Jose Marik eskubide gehiago daka erregiek eseritzeko hor baino. Zeratik, handu ezatarrak legazpien 1625 daude. Borboiak Espainien 100 urte geroago etorri zian. Así que eskubide guztia dakazu, Jose Mari. Horregatik, ekarrizunik opari txiki bat. Berriz, txapazko eserleku bat egiten badezu, nik ekarri zuten mentxe artilezko kojina. Goiz osu, honaiz, fairila pasatzen honi, adios a la grasa, eta ziztitiz ezarrapatzeko mentxe dakazu, Jose Mari. Eskarrik asko. Eskerrik asko. Burnigabeko legazpirikan irudikatzen ote da. Hainbat lantegi daude herrian, dena goñarri berbera. Legazpitikan burnizko tresnak, doaz mundu zabalera. Txilidak ere baliatuzun, legazpin zegon aukera. Eskulturak egiten dira, lantresnarekin batera, lantresnarekin batera. Ojo, han, balkoian. Iepa! Zer? Zer moduz? Ondo, Samerko. Hotzetan hemen, Hotza? Hau, Bai, ez da? Etorri berrura. Bai? Bai. Hola, sin más? Sin más, lotzagabentza da mundu hau eta etorri berrura. Banu orduan. Iepa! Etorri zia? Etorri naiz? Eseritzea? Bai? Bai. Hola, sin más? Sin más. Vale. Tranquilamente jarrita egon, da eseritza. Eskerrik asko, hauken duko. Nahi duzu beru eukostuta. Joven, ya sabes. Joven? Gazte Bero? Odola pilpiril dauke, Odola pilpiril. Segure gazte zaude? Gazte bai. Zenbat urte, Ez da iper zenbat dauzkenez, seguru ez nago. 98, 9, orde, 98, 9? Ia, egun. Bai. Ia, egun. Ostra. Nik enon uste, haimeste konpritxuko nintxuni baino. Etzen uste? Etorri ni, urtek. Etorri. Izena ez dizut galdetu, zure izena? Nere izena Maria Luisa. Maria Luisa? Ni Zuaitz. Zuaitz. Batzutan gouen augitzen jo, baina urrengo aztu reitezat. Neri akordauko zera? Nere izena? Momentu nena naiz, goratzen. Zuaitz. Zuaitze? Bai. Arbola babezela. Zuaitze. Hoxe? Bastante... Bai, arbola da jendie. Asi zehazu.
Zuaitz. Akordauko zea? Akordauko naiz, usten de baiet. Maria Luisa, hor, telebista ikusten dut hor? Ikusten dozu telebista? Bai. Bai? Los amores me gusta. Los amores? Egin eiken die parejak, First dates, ero deitzen dana? Bai, hoxe izen bera. Vale. Pero han parejak eta, ezta? Bai. Eta? Lehengo amorioik ez da hola oin. Lehengo amodioik ez da oin? Da zei itxuru hartzen diezu horko parejei? Un desastre. Un desastre? No tienen fuego. Zuik ez dauke. Zuik ez? Ez de pena, De pena. Neu hor nabil. Neu ere? Zu? Ni pareja? Ez dakit, ze maturte euskazuk ondio. Ni 40. No. Ja berroirako eskonduta ongo zea hori. Alkartuta. Beno, bitxos eraztutan. Izena aztu da, berrez, Izena aztu oso? Zuaitz. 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 Arbola. Bai. Akordako zea, ezta? Ni uste behietze, Vale. Maria Luisa, gauzatxo bat. Eskondu behar nukele uste oso, eskondu. Neu. Oin ez di eskontzen. Ja. Dena juntatuta, oin eitxetxue papelak eta ondo zae. Bai. Formala izen zaitz eta jazta. Eta jazta. Eskontziak ez di importa. Importa diona da formala izatea. Bai. Zeu eskondu zera? Eskondut ez? Soltera? Soltera? Abai? Soltera. Gaur gutxi dane. Olako gutxi? Ez dakinik allá. Cada uno sabe lo que va a hacer y lo que hace. Pretendientiak eta ikusten ditxun, pretendientes? Bai. Enitzen deseitu eta batez. Zu jungo zinake oain hor programa hortara, amores? First dates? Yo no me voy. ¿Es? No se me ha perdido nada ahí. No se me ha perdido nada. Ni separatuko banintz, igual joango nintzake a los amores. Zu besteleare bileuko zu. Bai? Bai. Zeatik? No, estás bien. Ondo zaude. Lehen esan duzu un poco bicho. Hombre, tampoco no me gusta. Ya. Bizitxasun pizkat bai? Bai. Gaztei konsejon bat bai? Konsejua? Nahi du nahi jauke. Nahi du nahi jauke. Punto. Punto. Bai. Bueno, Maria Luisa, banua? Baltzuat. Bai? Noa, bazkaldura imarkozu ebano, bai. Janda natoria? Ollaskoentzako janda natorrela? Teieri arteko maritere, campeona de ollaskos y capones. Arek eman dit, ollo jana, patata asalak eta? No, eso no. Hoy en día, además, el compuesto demanda al lecho. Es más limpio y todo. ¿Qué vas a andar ahí, patatas asalak? Compuesto demanda, Quicho. Claro. Más limpio para ti y para todos. Bueno, Maria Luisa, banua. Nere izena akordatzen, izena? Zuaitz. Akordo zera. Durue bastante hona dauke. Posa maten dit. Nungo esan dezu zehala? Ni Elgoibar. Elgoibar. Elgoibarren bagendu guk. Gizona zen Jerónimo. Jerónimo? Jerónimo. Izena. Caja Rosene o la lana chezona. ¿Abizena? Pues no me acuerdo, fíjate. El gobierno. Bueno, galdetukot, Jerónimo batik. Galdetukot. Ba, hiltzan, Justo murió. Poste nahi zu ezautzia, Bai, nire. Eskerrik asko, Maria Luisa. Bai. Agur. Bai, agur ondo izan, Berdin, agur. Maria Luisa, nere izena? Zuaitz. Esaltzen duzu? Haze memoria ona eta haze humorea, ia 100 urtekin, Maria Luisak. Da telebista ikuste gustatzen zaio. Los Amores, First Dates. Maria Luisa, Euskal Telebistako nagusiekin hitz egin dut, eta esan diet, Euskal Telebistan First Dates programak egon behar luke. Da esan diate baietz.
Te gusta ber? Bi aurkezleak nortzuk izango diren ere, esan diate. Batetik Carlos Sobera, eta bestetik Maria Luisa. Ze, Maria Luisa, zuetzara Carlos Sobera, baina esperientzia sobera badaukazu, ia 100 urtekin. Argazki ofiziala ere badaukagu. Ikusi. Hementxe. Hola, gizona! Adio, gizona! Alaitu arpegia, gizona! Euskal Herriko frontoietatik Legazpin aurkitzen da txapa jotzea errezena den frontoia. Zergatik, frontoi guztia txapazkoa delako. Eta, ojo al Kristo, txapa egurrezkoa. Mundu al revés, Legazpin. Gora, Legazpin. Ara kotxean. Iepa, unon. Join behin, baina ez da gileatu. Ara. Kotxea aparkatza dihuela. Iepa, unon. Hombre, eulon. Ondo, eta zu? Ondo, zanako, ni Mikel zu? Ni Julian o Julian. Julian, nola nahi zu deitzia? Beti, bueno, emazte Julen deitzen dit. Julen, bueno, emazte bezala orduan, Julen, deitu dizut. Vale. Poste, nahi zautziaz? Nire bai. Eta guen izan martxa, Julen? Kotxea garajea. Kotxea garajea zatzea? Nahi zu launtzia? Beste beharko laguntzaile barru dauzket. Laguntzaile galdaskazu. Ojo, al Kristo, laguntzaileak ikustia balaude, ezautzea. Nahi bai, jozu ikusi etorri. Bale, gozen laguntzaile, aparkatzeko laguntzaileak ezautzea. Dana zintzilik eta dauzke baina. Zintzilik, Bi espilu, deiru garrana. Beraz, aparkatzeko dauzkazu, ispiluk? Irurak. Eta asko laguntzen dut ez da? Bai, asko. Niretzat da soluzio bat. Bai, tokio laiztu xamar eta kotxia batez ere honenatik, matxoia dauke maniobra oso arrarua. Hemen dakazu protezioa bazpare. Hoi da, sartu kotxia lasai, Julen, ikusi gaita. Informe. Bueno hemen txe. Julen kotxia aparkatza dihua, bate arazoi gabe. Berzaile zen, baina izpilu gehiago dazkata, hemen txe garaki. Sartu. Estu, no. Límite. Hementxe, aparkamiento extremo. Limatzen, tokia? Hortxe kuidau asko izan behar da sartzeko, ez da? Bai. Honegatik esatezu? Bai. Hemen jartzen nahi zenen? Bai. Albo kontroltzen ditut hortik, erdira jartzeko. Eta sekula eman aldi jozu, kaskateko mateo? Kubietzak ikutu pixkatxo bat hor barrenean, bai, baino bestela ez. Kampuan antzuetan horbaitek eman dizu, golpe mateo? Oindala hilabete, Carrefourren. Opari harra hauzi zidan. Notan bat edu zen? 250 euroko faktura bat, batzeko. Hoi bat izue, kotxia joezke ozean, Carrefourren egotokin, utzi zazuen, nota posti txiki bateo... Bueno, nik utzi izan den, baina ondanak ez gara. Bueno, Julien, ja, kotxia aparkatuta eta goin ze martxa? Bueno, oin barrura jute naiz, beste lantxo batzuk egitea. Bai, launtxe balaka, Julien. Ni behin etorri ezkeo, eta hola... Karrekin ibalengo de holan hori. Ez misterioa, gozen argitzea. A ber, zer lan tokatzen zaigu nitia? Zein behar da, Julien, zer martxa? Bueno, naturan musikak asko gustatzen zaizkit. Bai. Eta, bueno, hemen giradisko zahar bat badauke. Bai, hemen txek toka diskoa, kasu hemen ez da, giradiskoa. Bai, eta askotan jartzen dut musika ambientala. Ambientala. Musika segun momentuak guitzen zer eskatzen dizun korputzak. Oi, eta goin zer eskatzen dizu, Julien? Bueno, hor pixka jarriko nukeri, musika ambientala. Bai, a ber, adios. Adios, toka diskoa hemen txek. Ahí va, servía, egaztik. Hau zera, bestuan bat? Itxarrio, ja. Itxarrio, ja. Bueno, hemen jarriko dugu, hemengo. Jarriko izan. Adios, hoi servía, mendiko txorik. Earki, bat, agoin zein behar da, mendiko txorikin zeskatzen dizu korputzak. Abdominalak eta korputzuko beste giarratzuk indartzea. Ba, launduko izun egiten, nek egin gaitxu zukin, Julen. Ahí va.
Bakazu kotxon eta hemen abdominalak iteko. Etzan da egoteko. Etzan da egoteko. Txistetxe gore bai, Jode, ez da zatxarra, Eta zenbat iketzu zuen nien, Julen? Normalen egiten dut 5 serie berroikok. 5 serie berrogeiko? berreun abdominal. Asko da, oie, Bueno, nire jarriko, izuken hementxe abdominalak iteko. Bueno, hementxe Julenek abdominalak iteko. Iopa. Jo, Julen, primeran zabiltza, Berreunean join di horreti. Bueno, nire, nahiz pixatik, baina hementxe Julen etenga biendo, txorin launtzakin. Eta bostengoaz. Bai. Bueno. Allá betiok. Allá de esta, Julen, mira, jepa jora bain. Meka guzuz. Da gero sokatira. Sokatira, jepa. Ekitzeko. Hementxe, iruita urte ikusi, ni baino beto. Eta euren dian itxuzet 200 ja, serietan. Egunero. Jo, bakazu pixkat, permititzen bai ezo pixkat? Jo, notatzen da, Notatzen da. Jan egiten dut, eta bueno, hortxe biltzekea. Importantia, ekin libre joaz, adios, hauzen, kurri bila, hauzen da. Kormorana. Kormorana. Kirola honek inezke, meka gunzo nire tentsio, nago nintzake pixkat, Bueno, animazio gizako da, Bai. Kamino bastaretik jendia txaloka eta biuka daunen betzela. Hori Hauz, soinu hau zer da? Kostaldeko zelaietan da bilen traktore bat. Traktoria, bale, txakolina biltzen ibilikoa. Baleik, Arpiñana galdetuko digu. Hemen sekretuik balda kasu olatxe forman mantentzeko edo... Ariketa egunero, eta gero ondoren rekuperazioko azen ditudan hau da preparatuak. Sani delaiz, da hau? Sani delaiz? Ez. Haunik prestatzen dudana. Zuk prestatzen dezu, adios. Da zer amakin? 3 limoien zukoa. Bai, limoi zukoa. Gero, bikarbonatua. Bai, da gero 3 kutsaraka da azukrea. Eta 3 kutsaraka azukrea, bueno, zuen baimenarekin hartuko dugu, Julen? Venga. Hemen txe sonido ambiente daukaula, kaiuak eta traktoriak entzuten. Goxua, nikatza baina goxua. Da hemen zerbeza egitzen jut. Joño, importantena. Bai. Importante ere bai, San Miguel pixat. San Miguel, bueno, beti laguntzen du San Miguelek lagunduko. Hoi da, lasategu, bai. Eta azkenean, txintxiningo edo, Julen. Lagun arteko eta hori importante. Bi basu, hemen lagun artean gaude eta baso ardila, zerbezan hartuko dugu. Hoi da, venga. Eta hau zer da, Julen? Hori, bide bilatzen arribatek ostosamos itxezela. Bale, hoi da. Bueno, Julen, zenbat gauza akotxe dizkiazun. Gauza bat, nik hemen legazpin negozioa ikusi, lehen mariterekin psikoteknikua indezue, eta guen Julenekin aparkatzen esamin praktikoa. Autoeskola legazpi. Ispilu eta mikroondaza, eta atera karrenta zure kasa. Lehen dantzan ikasitinak egin da guen Julenekin hementxe fundamentu pixkat eta adominalak iten ikasi dut. Zer behar da adominalak iteko? Almohadila. Eta importantia da ondo eseritzia. Japa, hor, me cago en Dios. Eta importantia da adominalak iteko, inakin platanua poltsikotik atatzia. Importantia da bai, sonido ambiente esan diazu, ez da txorik. Así que, sartu nahi zuenian txori soinuik. A ver, bueno, bat, 2, 3, jo, Julen. Meritu bakazu honian berra unitzen, Dios. Kau, Dios. Zerrau. Barkatu. Zerra, txerreko mia, ez, hau da, barkatu. Julen, hau da ne hernia diskala. Hernia diskala kasu honetan, hernia del disko raiau. Eskarrik asko, Julen. Iepa! Bai, hola. Ze moduz? Ongi. Nun nabil? Beitu, ni hemen bizi naiz. Hemen bizi zera? Bai. Ados? Pastaindo izena, eta agroturismoke bai. Hemen dauku agroturismoa. Ados. Horretxe bizitza, eta hemen agroturismoa. Ados. Hemen txe, atzera eta aurrea. Aurrea, egundanen. Ikuste zaitut, sukaldaritzako amantal batekin. Amantalakein, osarie prestatzen. Agroturismoan daudenerik osarie prestatzen. Osarie prestatzen. Ados? Venga, bai. Hemen banatzen da ona danandako. Da zerbait aiaktuko zait? Bai.
nik uste dut baietz. Ba, eskerrik asko. Bueno, ez dizut galdetu zure izena. Nire izena da Juanita. Juanita? Juana. Juana. Eta hori izena, nolatan? Ba, San Juan egunen, gure ama dantza asko inementzon. Bai. Eta gero urrengo egunen jaio nitzeni. Movimentuakin ero? Movimentuakin, ala, urrengo egunen, taka. Zu jaio? Juanita al mundo. Eta horregatik izena, Juana. Baina, jendeak deitzen dizu? Juanita. Juanita. Bai. Juanita banana. Zuek gaztezateta. Zuek ez zate gogoratzen kantu horrekin, baino gure gazte denporan. Juanita banana? Juanita banana. Ezaguna zan kantu hori? Bai, asko. Norena zan kantu hori? Ba, Luis Agile. Luis Agile? Kantu hori bilatu berdonik? Bai, bilagu. Interneten, ez dut ezagutzen eta. Claro, nola zautu guztu ba. Ume batzu zate zuek eta. Hauze urtetakoa zan kanta? 1976. Egon, hemen daukat. Esta es la sorprendente historia de Juanita Banana. Juanita Banana. En un pueblecito muy tranquilo, al sur de la frontera mexicana, vivía la bonita Juanita, hija de un cultivador de bananas. Ojo. Juanita banana, Juanita banana, Juanita banana. Letra hori zan? Hoxe zan bai. Juanita banana? Juanita banana. Zergatik ipini hor letrea luzea, gero ez ikasteko. Ba, motxa ipini eta... Ikasteko erreza. Ikasteko erreza eta danak abesteko. Juanita banana. Eta punto. Juanita banana, ya está. Juanita banana. Eta punto. Punto. Ostra. Juanita, zenbat urte euskazu? Bani, jaio nintzen 1945. Orduan... Etara kontuk, a ber, oin etara kontuk. 45? Bai, hortxe. Ez, 45 jaio. Jaio. Ai, que bueno. 45 jaio eta 2008 bat, 76. Guapa zaude. Juanita bananan garaien guapago, baina bueno. Lehen igual Juanita banana verde, eta Juanita banana... madura. La banana madura. Madura. Bueno, madura ya me vale. Porque ya de madura, si se pasa, ya... Dejamos en madura. Juanita banana madura. Juanita, esan diozu gozaria prestatzen zenbiltzela? Bai. Niretzako zerbait daukazu? Bai. Ni jarriko izut agroturismoa etortzen dinan berdine. Vale. Txoin pizkat, a ber. Eskerrik asko, Juanita. Juanita banana... A ver. Zumo. Naranja? Bai. Hala. Listo? Txon, zu hasi jaten hori. Zer muzko dare, onak? Hore bai? Hori de bai. Txoin pixkat. Bai. La mantequilla, la mermeladita, doainek harriko izut, tomatea. Tomatea? Bai. Hola, venga. Tomatito. Tomatito? Ojo. Aldato. Nik uste dut hola, oidan eta probatzen balin bazu, ez zala gaizki geuko. Juanita, hau da agroturismora datorren jenderi ateratzen diozun gozaria? Ateratzen dion gozaria. Hauxe da. Galdera indiskretua da igual, bai? Esan. 20 euro balioko ditu, zenbat? 20 euro, guapo. 4 euro kobratzen denik hau. 4 euro plater bakoitza? El desayuno. 4 euro gozaria? 4 euro. Ba, Juanita. Venga, a comer. Hala, jana rautak. Baitu, badator. Trena? Bai, kepelmason. Pasatuan makinistari zerbait esan nahi zenioke, Juanita? Zango nioke ba ez jotzeko. Molesta huiten dola. Trena behareke nahikoa hotxetatzen do bozinea jo bai. Bueno. Zanda dau. Ya está. Bueno. Hoxe, hombre, proba, kusiko zuze hona da. Ojo. Hanbitu, horrek ez da jotzen.
Trena pasatu da, Juanitat? Ez du jo. Ez du jo. Horrek esan nahi du, agian? Entzun nindola. Makinistak. Makinistak. Zerbaitetako balio izan du. Ba, tak. Gozari bikaina. Bai, tira ba. Badakizu ze botatzen duan faltan? Hala esan? Fruta bat. Badakizu ze fruta? Juanita banana. Badukazu bananaik? Bai. Ta horrekin kompleto. Venga, ontxe behitukoet. A ber. Ojo! Aizu, ba, suertea dauku. Ostra, nahiko horia daude? Bai. Beraz, banana? Madura. Madura. Tamen, Juanita banana? Madura. Madura. Madura, ya está. Nahi aldezu. Banana? De recuerdo. Bai? Oixe, hala. Eskerrik asko. Venga. Ez eta iztuko, Juanita banana. Luis Aguilé. Bueno, esta es la sorprendente historia de Juanita Banana Madura. Urola garaiko herri txiki baten, trenbidea parez pare, bizi zen Juanita Banana agroturismo baten jabe. Nahi baduzue gozaldu, ondo asko eta merke, nahi adina aterako dizue, 4 euroren truke. Juanita banana, Juanita banana madura. Opa, Cristo. Soinua nunbaitek dator. Guazen investigatzera. Ea, ate txikien barrun zer da honi. Bueno, haze artista aurkitu denik hementxe kalian. Zukin esaitzi baldakat? Bai, noski. Bueno, ni Mikel zu? Ni Jokin Matxinandiarena. Harri ben jaiotzeko grazi, brinkolan hazi, lehazpin ezi, eta mundun zehar bizi. Erkezpena, hoi. Nola dituko izu, Jokin? Jokin. Erki, posta naiz ezautziaz, Jokin. Eta hementxe soinua jotzen. Bai, goizetan pixka bat entzegu, pixka bat etien dut. Osa, barri jokoa kontentu, goia ez da? Bala, die. Bueno, bizilagunak ez, Ez, Eso, akordo jo pixka nola soinu berezia sekanda, zehoze berezia baldaka. Hau, elektronikoa da. Bai, elektronikoa da, ojo al Cristo. Betio, hemen bajuekin joleke bajua. Aiba, bajua. Bateria. Ojo. Trompetare joleke. Trompetare bai? Bai, entzutia balda, hoi, Jokin? Joe, trompeta eta guzti. Jokin, harritxu dutzen duzu, ze ondo jotzezun da. Aparte, akordoi batekin orkesta osua dakazu, ez da? Eta noiztik datorkizu soinua hola? 14 urtekin hola hasi nintzen, Zumarran hasi nintzen ikasten, eta, bueno, ja lanean kanpo hasi nintzen, lanari buruz eta jarraitu behar, eta eta beste, eta, bueno, pixkatu zin duzu, kongelatu mundu horretan. Kongelatu mundu lan inezu? Bai, importazioak egiten, arraina ekarri, mariskoa ekarri, berdura, patatak, eta horretarako munduan zehar, ibili behar. Eta mundu oso ibilizea, kongelatu munduak. Ai, Dios. Eta zeto, kitan adibidez, Patata asuntua eta hori, Holandatik, lehatza eta gauza horiek, Afrikatik, Namibia, eta esperientzia celebre bat izan du nuen, Namibiara joan behar izan du nuen barku batean, lehatzaren parteak nola ebaki, hemen supermerkatuetan eta bandejatan kabitzeko modukoa,
eta proveedoreak esan zien, euju nahi barkura, eta lizentzia ateako diagu barku neoituko, eta ni inusiente barkuan sartu, eta barkura hilabete eta erdirako zijoan. Hostias. Eta nik zen, bueno, eta nik hemen 100 inizkio nahiko adiat, lasai hon, kanpoa datorren barku ateako aiz. Eta lehen da bizikoa, botaka seituen hasi, noski, zeatik. Mareatu ez da. Atlantikon erdian. Karo, da. Eta kriston barku zarra, goizeko ordu batetan, peskanoan barkuarekin kuzatuko gaitu. Zodiak txiki jarri ziatenan, sokazko izkailera botazian, eskala de gato ditu duteko, eta hortik jetxi behartek, salto inean alako baten, eta beste barkuraino banitzen, eta geroan iotzeko, gauza berdine, bota goiti soka bat, eta, noiz heltzen dioan, bizik etzian, nola? Zea, abentura, ez da, Jokin? Bai. Atlantiko erdin, zea, barku hori batetik bestea pasatzen. Pasatzen, bai. Pena, etzen dula akordeoia bidaietan ematen, ez da bezala barku eta animateko zen ion. Lehaz gutxi harrapatuko genean, Dena den beste afizio batzuen gauza batzuek eta ekartzeko aukera izan du. Bai, souvenirrak eta ekartzen dituzu. Bai. Ikustia baldaude, Jokin? Bueno, hoxe. Bai, bueno, esan bai, nundia. Hementxe, atzkaldean. Gozen, Jokinek bidaietatik ze souvenir ekarri dituen ikustea. A ver. Aiba, Dios, hemen txai souvenirrak oidia, bizikletak? Bai, hau Bruselako aireportun osinia. Duty frita izaten egin tokiko bezala? Bai. Eta minutu baten montatzen deka. Me cago en sos. Eze, bizikleta plegablea, pinpan. Haze, souvenirra, Jokin. Beste honeke, historia bakan edo? Bai, hau patatak eostea guinitzanean Holandan. Patatak eostea Holanda funda, bizikleta hasi zen duen. Bai. Beraz, hau Bruselatik ekarri zen duen da, hau ekarri zen duen Holandatik. Bai. Beste sorpresa bat ere badauka. Hori bai berezi da, erosketa berezi izan duzena. Bale, eakutxiko aldia zo, Jokin. Bai, oantxe ekarrik ez dut. Zangotea Jokinen erosketa berezi jau. Edik esan, gizona netxundituta nauka. Dios, emintxe dator. Zer da, Jokin? Hau, alperran bizikleta, etzan da juteko adeka. Alperran bizikleta etzan da juteko esan diezu. Pedalak hemen dazka hurrian. Hau ere Holandatik ikerritakoa da. Gambak eostea jonitzen orduan. Eta... Biegiak oso ondo aprobetsatzen zen ditun, Bai. Eta kau esan joan, eta hau area jamateko bain nola majo patu berko diat. Ez lasaion. Bilduko dira, porespana eginda, plastiko eginda, gamban, kamionen sakuta galatuko. Kongelauta, atorri zian laure. Gamba kongelatuki, bizikleta kongelatu ba. Ai, la hostia, bale, Jokin. Probatzien balda. Bai. Bueno, guazen Jokinen gamba kongela guartian ekartzeko. Betxizatzen markadan. Piraeus. Bai, piraus. Bueno, egile zen, nik ez bizitu sekula ibiltzen ikusita, Jokinen demostrazio egiten digun. Ikusi, aber nola jartzen don, eustien nahi aldezu, Jokin baka, nahiko habilidade. Adios, opa, Cristo. Zen boz, Jokin? Bagadi, animatzea laiz. Bai, egila esan, eutxi jazu, ni hemen seku. Bai. Hoi da, beste ere bai. Hankak aurran jarrita. Hola, hau esan da. A ver. Hola, oi, Dios. Me cago en sos. Txon. Kasko, jarri. Bai, importantia, bai, me cago en sos. Bueno, alare, Jokin, eskarrik asko. Kasko jartzate. Bai, estu, nola ondo bai. Eta, goen pedala iman behar, ez da? Eman. Ez da resa, ematia. Kaino, frenu ematen dauta. Bueno, nijola pixana. Oiga, Dios. Hombre, komodua. Truku harrapatu ezkeo komodu izango, baina momentuz behintzat. Oiga, Dios. Katea, Dios. Lare, zikin dingu bai, txoin. Lasai, hemen diako da. Jokin trata arrancarlo. Hasi estrenan. Eta retubo, esaten diek. Bueno, hemen txai ondo bukatzeko ez da, Jokin. Hemen txai eroso jarri, eusko jartzen bezala. Jokin dakora brinkolan, guen zo. Bueno, nik hemen ustez herrin nahiko artista bazkazula, beraz, eskatu nahi nieke herriko bi artistei, Iñaki eta Jokini, hemen igotzeko, eta nik praktika nahi de jarri, nire dantzakideakin, pixka bat, zuek lehen erakutsi diazuena. Animatzen zate? Garai bat irezaten bezala, ez da potoi, Jose Ramon! Jarri nintzen Jokin, Josai. Nintzen, bai, jarri bertxe Jokin, aurrera zuaitz. Bueno.
guapa estás. ¡Qué mal bailas! Bai, guazen adominalak itxer. Bueno, gabon artistak. Eskerrik asko. Driving east, I'm driving south, so I forget where I'm going. My head's tied up, I feel it come and feel it go. Should I be there with you right now? I just can't let go. Denbora nola joan zaigun, lanak amaitu ditzagun. Denbora nola joan zaigun, lanak amaitu ditzagun. Agur bagoaz garbi aitortuz, nola aurkitu ditugun. Burnia oinarri duen herrian, horren beste bihotz bigun, horren beste bihotz bigun. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Esaera zar batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua, eta biba zuek. Gora Legazpi! Gora! Eskerrik asko.